Deskodetzaile ariketa tipiko honetan egin behar dugu betikoa. Funtzio bat ematen digute, max terminoekin kasu honetan, eta eskatzen digute funtzio hori deskodetzaile batekin egitea. Gauza da, ematen diguten deskodetzailea dela BCD deskodetzaile bat. Dituela, lau sarrera, baina zenbaki hauek, kombinazio hauek joan behar dira bakarrik 0-tik 9. Horregatik, 10-etik 15-era, irterak ez daukate zentzurik. Bakarrik aktibatu behar dira 0-tik 9 eta gainera maila bajoan. Bolotxoiek ditugulako. BCD deskodetzailea funtzio bat egiteko. Zer eragina izango du horrek gure prozesuan? Ordene, hemen beti bezala egin behar dugun lehenbiziko gauza da, honen egia taula ateratzea, hasi behar hau diseinatzen, konfiguratzen, eta ikusi dezagun zer eragina izan behar duen BCD izatea. Orduan, venga, lau aldagai ditugu sarreran, A, B, C eta D, irteera F, eta sartu ditzagun datuak. Ia, max terminoak ditugu hemen, beraz, hau izan behar da 0, A denean bat, eta C denean 0, A denean bat hemen, eta C 0 hemen, eta hemen, betxeukau, tal, da 0 ere bai, C denean bat, eta D denean 0, C da bat, hemen, eta D denean 0, hemen, eta hemen, eta azkenik ere bai izan behar da 0, sarrerak ABC direnean 0, 0, bat. 0, 0, bat hemen, ja 0 daukagula, eta 0, 0, bat hemen, 0 jartzen dudala. Besteneko kombinazio guztietan, termino guztioek eman behar dute bat, eta emaitza izan behar da bat. Akasen bat egiten badut, zuek badik zuen, aurrera jarraitu. Orden badukagu bere funtzioa. Taskatzen digute, honekin egitea hartu behar dut, eta hasi gaitezen konfiguratzen dakigun bezala. Guk egiten duguna hemen beti, da, hemen jartzea aldagai guztiak A, B, C, D, A, B, C eta D, eta gero hartzen ditugu 16 aukera hauetatik, deskodetzailea BCD estaldi da, bat diren lerro guztiak. Gauza da, honek bakarrik eman behar digula 9 arte. Hau da, 9 arte hemen dagoela. Hemen dagoela. Hau da, terminoak izan behar ditugu, bakarrik 9 izan behar dugu. Termino hau, eta hau. Bi hauek ez ditugu lortu deskodetzailea Etxela porreta, iamene hauek irrutixo jarri behar ditut. A, B, C, eta D, horrexik konektatu behar ditut. Eta D. Normalean hemen dikartzen ditugu bat adiren lerroak, adibidez hartuko gintuzkeren daziko bioiek. Gero beste laua eta bosta, laua. Eta bosta, eta zazpia. Eta hemen 11garrena eta 15garrena ez ditugu hartu. Zer egin dezakegu hauekin? Bueno, oraingoz igual hasiko gea nandateekin hauek batutzen. Venga, nandate bat jartzen badut bi hauen artean, hemen daukat bien batura marrari gabe. Hauek ere bai, hauek ditut marra gabe. Orduen orain batutzeko egin behar ditut alderaztu eta nand erabili. Osea, alderaztu eta nand. Hau da, bien batura egiteko. Hau izango zen horrela egiketa bat. Orduen emina ditut lau hauek batuta normal, marra gabe. Honen baduka bere marra, orduen batutzeko zer egin beharko dut, hau marra baldin badauka, hau alderaztu. Hau ez dakat alderaztu beharrik ziren, alderaztuta dago. Eta gero nan batekin, hemen izango dituzke, bost hauek batuta. Nola lortu orain, gelditzen zaizkigun bi termino hauek, hau da, gelditzen zaizkigu, hau, dela A, bider B, marra, bider C, bider D, eta beste hau. A, B, C eta D. Nola lertu bi termino hauek. Eta gero batu beharko ditugu beraien artean. Bueno, pixka bat egingo du dia posible hau esplikatzea. Bueno, barkatzazu, egin behar dutuan da, hauek ezin ditut. Hauekin lortu behar ditut hauek egitaulakin, ate logikoekin, hartu behar ditut sarrera guzti horiek, igual ez abatuko ditut hemendik, bai, leku pixkat izateko, eta hartu behar ditut hemendik, ia. Hemen txizan dut A, hemen txizan dut B, C, eta D, eta gelditzen zaizkidan bi termino minimoiek, honek ezin dituren zemen, lortu behar ditut hemen ate logikoekin. Esan bezala, gelditzen zaizkigun terminoak dira A, bider, B, marra, bider, A, B, C, D,
bat, 0, bat, bat, eta bestea marra gabe A, B, C eta D. Ondora lortu, posate logikoekin. Gauza esaten digutela, NAND ateekin egiteko. Eta gero batuko ditut hemen, bi termino hauek. Egingo dut bul pixka bat, ia simplifikatzen den. Venga, ia, begiratzen hemen, B eta B marra. Hemen ACD ateratzen badut, B, gehi B marra geratu berzait, eta hau da bat. Beraz, ACD bezala geratu berzait. Eta hau egitea nahi badegu, bi sarrerako nandateekin, ba, marra, binaka. And hau bihurtzeko NAND marra. Eta bigarrenarekin, adierazten berdinazten dut, eta orain and hau bihurtzeko NAND marra bat behar dut, eta balio gabetzeko beste marra bat, osea, marra, eta marra, eta hauek denak bi ateeko NAND ateekin egiten da. Eta hau da, behar ditudan bi terminoak hemen batutzeko. Lortuko ditut, hauek, venga, guazen. Egin ezagun C eta D, NAND, C eta D, NAND, C eta D, direla hauek, hauen arteko NAND egiten badut, badaukat hau. Orain alderantzten badut, badaukat goiko marra hau. Orain, emaitza hori egin behar dut NAND arekin. C eta D, hemen ez dago, bale. Egiten badut orain NAND, egiten badut NAND daukat marra hau. Eta orain, alderantzten badut, badaukat termino horrelaxe. Eta hau dena batu beharko dut beste bost hauekin daudela hemen marrarik gabe. Beraz, geratzen da, bi hauen artean, hor bat edota berain artean batutzea. Eta nandatekin batutzea da, hau alderantztea, beste hau ere alderantztea, baina alderantztuta dagoenez, hemendik hartu beharko nuke, beraz, egin behar dudana da, ez alderantztu. Badaukat hemen alderantztuta, eta orain nand egiten badiot honi, ja baditut hemen, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7 terminoak batuta. Hementxe izango nuke F funtzioa. Erabiliz gure BCD deskodetzailea eta bizarrerako NAND ateak, eta not beharrean, not ere uzten gutenez, NAND hauek erabili beharrean not erabili dizaket. Hau, ez dakit, igual, simpleago eratuko zen. Nahi duzen bezala. Hementxe, bi hauek ere bai, nahi duzen bezala. Ideia berdin izango zen. Vale, edo NAND hori edo not horiek horrelaxe jarrita, funtzioa izango genuke. Nahiko harik eta ezberdina, interesgarria, eta nahiko polita, pixkat pensatzekoa. Aurrera.